Kaixo, aste honetako adierazle ekonomiko garrantzitsuenen errepasoari ekingo diogu. Hau, aste ekonomia da. Industriako prezioek urte arteko 1% egin zuten gora urrian Euskadin. Sektore guztietan egon ziren prezio igoerak. Energiaren prezioan izan ezik. 0,9 egin baitzuen behera. Bereziki, nabarmendu zen kontsumo ondasunen hazkundea. 6,8 iritsi baitzen. Era berean, eraikuntzaren sektoreak garestitzen jarraitu zuen. Eraikuntzaren kostuen indizea 3,6 hasi zen urrian, iazko hilabete beraren aldean. Igoerak bai eraikuntzan, bai obra zibilean erregistratu ziren. Aldi berean, eraikuntza jarduerak bultzada handia izan zuen, eraikuntzaren koiunturako indizearen igoeran islatuta. Zehazki, 9,9 hasi zen 2025ko hirugarren hiruhilekoan. Eraikuntzan 10,9ko eta ingenieritza zibilean 7,7ko hazkundeekin. Hurrengora arte!